Gaueko 11:13 2-0 irabazi dio Atletico Madrilek Malagari Riyad Metropolitano estadioan Madrilen jokatutako lehen mailako lehen jardunaldiko norgehiagoka gogoratuko dugu larunbatean eman zitzaiola hasiera lehen mailari 2026-2027 denboraldiari bertan Alabese eta Getafe izan ziren nor baino norgehiago Mendizorrotza estadioan eta Alabesek 3-0 irabazi zion Jose Bordalasek zuzentzen duen taldeari. Horiek horrela gogoratuko dugu batetik Atletico Madrilek azken norgehiagokan 1-2 irabazi ziola Olympique Marseillari, azken lagunarteko norgehiagoka horretan, eta 2 berdindu zuen Malagak Fulamen aurka, beraz dinamika ezberdinetan iritsi dira bi taldeak eta horregatik Txolo Simeonek eta Funesek, bi entrenatzaileek, honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Oblak izan da atepean Atletico Madrilen, Dominguezek jokatu du eskuinetik, ezkerretik Dani Martinez izan da, Kokek kapitainak Rodrigo Mendozak eta Barriosek osatu dute zelaierdia, Carlos Martinez jokatu du eskuinetik, Arnau Ortizek ezkerretik eta puntan Lukman izan da. Malagari dagokionez berriz, Herrero kapitaina izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Pugak jokatu du eskuinetik, Rafitak ezkerretik, Einar Galilea Gasteizko erdiko atzelariak eta Angel Reziok osatu dute atzealdearen erdialdea, Izan Merino eta Dotor izan dira Euskarri bikoitz horretan, Dani Lorenzo apur bat aurreratuago, Larrubiak jokatu du eskuinetik, ezkerretik Joaquin Muñoz izan da eta Goian Txupe. Cordero Vega izan da epailea, Caparros Hernandezek lagundu dio barrean eta oro arreztu lanik, parteko lanik izan, egoki eramandu norgehiagoka Espainiako Kantabria Autonomia Erkidegoko epaileak. Horiek horrela partida hasiera intentsoa izan da, batetik Atletico Madrilek noski irabazteko beharra zuen, egia da jokalari honenak edo normalean behintzat hasieratik jokatuko duten horiek bigarren zatirako gorde dituela Txolo Simeonek, gogoratu behar baita munduko txapelketan azkenera arte heldu ziren hainbat jokalari dituela gaur egun Atletico Madrilek bere jokalarien zerrendan, bai Argentinakoak eta baita Espainiakoak ere, munduko txapelketa jokatu zuten bi taldeen hainbat jokalari, bi taldetako hainbat jokalari, eta lehen zatia apur bat gazteentzako izan dela esan daiteke, abagunea ongi baliatu dute, baina aukera gutxi izan dira ikusten zen, ligako lehen norgehiagoka zela, oraindik ere ritmo falta, zehaztasun falta hainbat pasetan eta hainbat unetan, eta gainera Malagak hor Larrubia eta Joakinekin ikusi da, ez gaur bakarrik baizik eta denboraldian zehar bi jokalari hauek ongi badaude, baldin eta zein norgehiagoketan mine egin dezaketela. Desberdintasuna markatzen dituzten bi jokalari dira, erraz lehertzen dutenak, erraz ihes egiten dutenak baloiarekin, eta Malagak noski bi jokalari hauen kalitatea ezinbestean baliatu beharra dauka, joan den denboraldian bigarren mailan ere egin batean horrela lortu zituzten emaitza onak, Larrubia eta Joakinen bitartez, baita Txupe ere ezin da ahaztu, aurrelari bikaina, eta aurten ere horretan saiatuko direla dirudi, eta bestalde Atletico Madrid, lehen zati horretan ikusi dugu altu presioa altu egiten, jokatu duten jokalariek ezinbestean eman behar zuten euren euneko euna, konbentzitu beharra zeukaten Simeone etorkizunean ere jokatu dezaketela ikustezan eta horregatik Malagari kostatu zaio partida hasiera horretan batez ere baloia atzetik ateratzea, baina Funesen taldea fin ibili da eta aparteko arriskurik sortu ez badu ere ikusi dugu hainbat pase bata bestearen atzetik kateatzen eta alde horretatik Malaga
zerbait positiboa atera dezake gaurko norgehiagokatik. Lehen zatian oro har ez da aukerarik izan, esan dugu batez ere Atletico Madrid presioan altu, oro har egaletatik eta Atletico Madrilen aldetik Arnau Ortiz saiatu da ezkerralde horretatik izkin egiten zenbaitetan, baina ez du lortu Atletico Madrileko arrobiko jokalariak, eta esan beharra dago Lukmanek ez duela bere postuan jokatu. Gaur Simeone kanka sartu duela esan daiteke alde horretatik, Lukmanek gehiago eskuinaldetik asmatzen du, eskuinaldetik egiten du min, jokalari azkarra da, izkin erraz egiten duena, baloia erraz eramaten duena aurrera honetan, eta aurrealde horretan ikusi dugu deseroso ez duela bere, esango dugu ez, bere mailarik onena ematerik izan, eta ikusiko dugu aurrengo norgehiagoketan non kokatzen duen Lukman Simeonek, baina iruditzen zait gaurkoaren ondoren pare bat buelta edo gehiago emango dizkiola Argentinako entrenatzaileak Lukmanen postu horri. Bigarren zatian heldu dira aldaketa nagusiak, hor sartu du taldearen bizkarrez urmuina, ez, Dominguez ezinbestean aldatu behar izan du, haze jokalari puska, Dominguez bera ere ez soilik kalitate handiko eta etorkizuneko jokalaria delako, ezin baita antzi 2016 urte dituela, 16 urte besterik ez dituela, 2009 urtean jaio zen Dominguez, eta bere ordez Marcos Llorente atera du, lehen zatian txarteloria ikusi du, eta jokalari gazte batek lehen zatian txarteloria ikusten duenean, entrenatzaileak ezin dio konpromeso handiagorik jarri partidan zehar, eta aldatzea izaten da egokiena, eta halaxe egin du Txolo Simeonek ere, eta begira zer atera duen, 46. minutua Marcos Llorente, baina 57. ordura arte ere ez da ezer gertatu. Kanginli, Alex Baena eta Giuliano Simeone, pentsa, 4-3 munduko txapelketako finala jokatu zuten, irten diren 4-3 jokalarik, eta Kanginli ere, naiz eta gaztea izan, dagoeneko elitean, futboleko elitean, urte batzuk badaramatzan jokalaria da. Paris Saint-Germainen egin ditu azken urteak Hego Koreako jokalariak, eta hauek irten direnean jada beste partida bat hasi dela esan daiteke. Bai Kanginli, bai Baena, Giuliano, partidan erraz sartu dira, goian presionatu dute, Malaga pixkanaka ere nekea pilatzen hasi da, eta naiz eta aldaketa erasokorrak egin dituen, naiz eta hor Joaquin Muñoz kendu eta Juan Cruz atera duenean, Juan Cruzek badakigu eskuinalde horretatik ere, ezkerralde horretatik ere, defentsarako eta estaldurak egiteko batez ere gaitasuna baduela, Rafa Rodríguezek ere, baina Malagak aldaketak egin eta 3 minutura Hankok baloia eman dio Kanginli honek barnekaldera, nola egin duen izkin honek bai dauka gaitasuna barnekaldera egiteko, eta horixe egin du, eta sekulako ostikada eman dio baloiari, eta bikain gainditu du Herreroren atea. Herrerok ez du ezertxo ere egiterik izan, bat eta hutsekoa zen Atletico Madrilentzat, lortu du markagailua haustea, lehen zatian kostatu zaio, esango nuke naiz eta irudi ona eman, baloia ongi mugitu, eta batez ere gazteak agertu direla ikusi, ez duiola aparteko arriskurik sortu Malagari, eta horren ondorioz, bigarren zatian atera behar izan dute bertsiorik onena, eta jokalari garrantzitsuenak bertsio onena ateratzera behartuak egon dira. Minutuak aurrera joan ala, baina Atletico Madrilen nagusitasunare handiagoa izan da, 75. Hankok sekulako aukera izan du, eta pixkanaka Malaga ere amiltzen hasi da. Atletico Madrilek jokoari beste martxa bat sartu dio,
egia da, saiatu dela erasoan ere, aldaketak egin ditu, erasoko aldaketak, baina ez dira nahikoak izan, eta 85. minutuan partida ixteko, haze gola erdietsi duen Alexe Baenak, beti gora egin duen jokalaria azken urte honetan Alex Baena, bazirudien munduko kopan Espainiarekin ordezko jokalaria izango zela, azkenerako hasieratik jokatzen amaitu zuen eta gainera hegalean, orain ere Txolo Simeonerentzat noski jokalari garrantzitsua izango da, eta gaur haranon bere aurkezpenean, munduko txapelketaren ondorengo aurkezpenean, sekulako gola egin du, eskuinarekin falta bikain jaurti eta langan eman du lehenengo eta ondoren gola erdietsi du. Horrelaxe amaitu da norgehiagoka, 2-0, Atletico Madrilentzat lehen 3 puntuak, Malagak punturik batu gabe jarraituko du, eta garrantzitsua zen, naiz eta kostatu zaion Txolo Simeoneren taldeari, garrantzitsua zen gaurko irabaztea, sentsazioak hartzen hasteko, eta zaleak batez ere konbentzitzeko Riyad Metropolitanon izan baita norgehiagoka. Hauek horrela, zein izango da bi talde hauen hurrengo norgehiagoka, non ikusiko ditugu bi talde hauek? Batetik Atletico Madrilek igandean jokatuko du, Villarrealen aurka, arratsaldeko 5:00 aurrera, Riyad Metropolitanon izango da norgehiagoka hau ere, eta Malagak berriz astelenean Deportiboren aurka jokatuko du Rosaledara lehen maila, 8 denboraldiren ondoren itzuliko den egunean astelenean, abuztuak 24, 9:30 aurrera. Hauxe beraz esan beharrekoa, gogoratu, Atletico Madrilek 2, Malagak 0, Riyad Metropolitanon.